那就干脆吧。我问Larriek, estatu guztiari eragiten diotenez, eta beraz, baita Euskal Herriari ere, gaur, deialdi honekin, bat egin dugu indar politiko, sozial eta sindikalok, jakinarazi nahi dugu, honako konpromisoak hartu ditugula. Aipatutako hiru alderdi politikoek, PP, PSOE eta Ciudadanosek alegia, estatu fronte zeharo autoritarioa osatu dute. Eta demokrazia arrasto oro suntzitzeko prest daude. Hasteko Katalunian. Eta gero, beste dozein urranetan. Edozein herriren aurka. Baldin eta ez bazaien men egiten, eurek ezartzen dituzten printzipioei. Monarkia, involuzioa, eta estatuaren batasun bana ezina. Horregatik ari gara, PP-ko buru batzuk mehatxua botatzen. 145. artikulua, beste nonbait ere aplikatzeko prest daudela esanez. Noski, eskalada errepresibo hau ez da Kataluniara mugatzen. Aitzitik, askatasun demokratikoak estatu guztian zehar murriztuko ditu. Eta Euskal Herriari ere eraso egingo diote. PP-ek, PSOE-ek eta Ciudadanosek erabaki dute estatuan politikak aintzat hartu beharreko muga gero eta estuagoak izango direla. Honek, eragin zuzena du, estatus politikoa berritzeko eztabaidan. Autogobernua hobetzeko aukera, estatuak markatzen duena da. Horregatik, estatu antidemokratiko baten erabakiak ikusirik, ezin da onartu Euskal Herrian PP, PSOE eta Ciudadanosekin normaltasun instituzionala edota lehen mailako akordio politikoak mantentzerik. 145. artikuluko salbuespenezko neurriak demokraziaren eta erabakitzeko eskubidearen aurkako erasoa dira, bete-betean. Eta hori ezin da gertatu euskal politikaren eremuan tamainako erantzunik gabe. Hitz ematen dugu gabeziaz jositako demokrazia honi aurre egingo diogula. Eta eskubide zibil eta politiko guztiak defendituko ditugula. Zehatzago, erabakitzeko eskubidea aldarrikatzen dugu Kataluniarentzat eta Euskal Herriko lurraldentzat. Arazoaren gakoa horixe da hain zuzen. Estatuak errebindikazio horri ez dio bide demokratikorik eman nahi. Ez dute onartzen. Ez Espainiar estatua, ez da PP-ek, PSOE-ek edo Ciudadanosek ere. Gu subjektu politiko legitimatu bat gara. Eta muga bakarra Euskal Herritarren ariketa demokratikoa izan behar da. Demokrazia erabakitzeko eskubidea da. Katalunia naiz Euskal Herrian. Bizka Katalunia! Gora demokrazia! Liberar.
libera.